Cocha.info. Ikasturte honetan ezarri diren neurriak jantokitako langilei eragiten dietelako zuzenean. Inposatu da lanaldi jarraia modu ez negoziatuan eta ezer hitz egin gabe ez sindikatuekin, ez langileekin, eta horrek ekarri izan duena da lanpostu askoen galera eta lanbaldintzen murrizketak. Ikusi dugu nola 140 momentuz jeitsi dela ume kopurua jantokian, eta ikusten dugu nola honetan Nafarroako Hezkuntza Departamentua ardura dauka zuzenean ezarritako neurri horiek jartzerakoan ez duela kontutan hartu sektore honetan dauden langile asko eta asko. Ez zaio garrantzia eman elikadurari, lehenestu izan da segurtasuna, baina inolako pedagogia egin gabe, eta etortzen gara gaur aldarrikatzera eta exigitzera Nafarroako Gobernuari neurri horiek atzera bueltatzea, ikustea zen nolako sarraskia gertatu den sektore honetan, non langile gehienak emakumezkoak diren eta lanaldi oso txikia dituzten, eta asko kalean egongo dira, eta beste asko eta asko soldata jeitsi oso handiak izango dituzte, eta haien ardura dela. Gainera, bidali izan den familiei mezua izan da jantokian arrisku handia dagoela kutsatzeko, eta hau ez da egia. Apostu egin behar da jantokian elikadura osasuntsuan ziurtatzen delako, dieta baten baitan, eta horregatik etorri gara gaur honea protestan.